2020an abiatu zen Urmuga, mendiak eta musika batzen dituen jaialdia. Euskal Herri osoa zeharkatzen du mendebaldetik ekialdera, menditontorretara, herrietara eta bailaretara musika eta naturarekiko maitasuna eramanez. 2 urtean behin egiten da eta tartean ekitaldi handia egiten ez den urteetan Urmugaren urtanta antolatzen da. Laburragoa, baina hori ere goi mailako musikaz gozatzeko aukera eskaintzen duena. Debagoienean egin izan du geldialdia eta oraingoan ere egingo du. Arantzazun izango da, antolatu dituzten 4 emanaldietako bat. Eta gurekin da Miguel Zeberio. Arratsaldeon, Miguel. Arratsaldeon, bai. Tira, Urmugaren antolatzaileetako bat zaitugu eta emanaldietan gidari lanak egingo dituen Etin Karnatuz, orkestraren zuzendaria. Duela 2 urte, Elkanoren mundu bira omendu zenuten, eta urten berriz Nestor Basterretxearen figura goretxiko duzue. Zergatik? Bueno, nik uste ez duela esplikazio gehiagirik behar. Azkenean gure herriko sortzaile ezagun eta behar bada eragin handienetarikoa izan duena da. Eta dakigun bezala aurten bere jaiotzaren 100 urte ospatzen ditugu, eta iruditu zaigun egokia zela bere figuraren inguruan edo aitzeki hartuta aurtengo urtantaren hildo nagusia bideratzea. Hori da, ez da, eta justu ere horretarako 4 emanaldi antolatu dituzue, Basterretxearen bizitzan garrantzitsuak izandako 4 tokitan, konta iguzu? Bai, agaxe da, bere geografia pixkat arakatuta, noski, bera jaiotzez behar zan, baino, bere bizitzaren bigarrengo zatia erbestean pasabar izan zuen, hau da, Gerra Zibila zalata, altxamentua izan zalata, Ameriketara joan behar izan zen, eta gero handik itzuli zenean, beste ibilbide bat hartu eta Irun, Hondarribi inguruotan hartu zuen bere bizilekutzat tokia, eta gero bere geografia hortan azpimarratzekoa noski beste artista askoren ibilbidean bezala Arantzazuko santutegia dugu. Orduan hori dela eta gatoz Arantzazuko santutegi hontara. Urmugaren ohiko formatuan izango bira, Etin Karnatuse orkestra gidari dela eta euskal abeslari eta artista ezagunen parte hartzearekin, baina lehen bietan, Hondarribian eta Arantzazun horietarako propio sortutako emanaldia eskainiko duzue. Bai, ilusio handiz sortu dugu, lehenik bildu dugu olako artista talde esanguratsua eta nik uste ederra bezin bitxia, eta hauekin batera sortu dugu ikuskari bat, ez? Deitu dugu batetik esan genezake Basterretxea gogoan, eta beste aldetik deitu dugu ere pixkat konkretuago aire kosmogonikoak. Zergatik aire kosmogonikoak? Basterretxearen obran aski ezaguna edo bereziki ezaguna daleko serie kosmogonikoa. Josebel Barandiaranek bere garaian euskal mitologia arakatu zuen eta zabaldu zuen, eta hau izan zen sormen arrazoietako bat Basterretxearentzat, ez? Eta horren inguruan sortu zuen serie kosmogoniko hau, eta aitzeki hori hartu dugu, eta horren aitzeki hortan ikuskari hau sortu dugu. Eta horretarako bildu ditugu, batetik Asiz Kormeneta marrazkilaria, bestetik Maika Etxekopar kantari eta antzezle eta antzerki zuzendaria, Xuberota Arabera, Nafarroatik Olaia Intziarte kantaria, eta Xuberotar Gipuzko hartua Titik Arrekalt, antzerkilari eta amaika saltzatan trebatutako persona interesgarria, ez. Eta hauekin, guztiekin, elkarrekin, behar genuen ere beste osagai bat, eta zen musika sortzaile bat, konpositore bat, eta jo dugu, kasik esan genezake, Euskal Herria momentu honetan, konpositore gazteenetan nabarmentzen ari den Tolosar Jon Esnaolaren gana. Guzti horiekin sortu dugu ikuskari hau, eta diozun bezala ikuskari hau lehen da bizi emango da Hondarribian uztailaren 22an, eta bigarrenik uztailaren 23an Arantzazun. Eta hauek emateko ere jantzi nahi izan dugu emanaldia eta kantari soil edo kantari ohiko horietaz gain Donostiako Orfeoia ere gurekin izango dugu. Beraz, nik uste ikuskari
ederra, handiotsa eta originala izango dela. Hori da, ez da, euskaltasuna, espiritualtasuna, mitoak, surrealismoa, ironia askotariko gaiak ukituko dituzue ikuskari horretan barrena, eta okerrezpanago kontrastez beteriko hautaketa egin duzue errepertorioari begira ere, ez da? Bai, mitologia gai edo ardaz dugunez, edo zer gauzarako bide ematen duenek, ez? Baina hori ere mugatu eta kotatu beharra zegoen, eta orduan batetik nabarmen pixua eta presentzia izango dute euskal doinu antzinakoak, baina doinu hauek ez dira bere horretan edo bakarka emango, baizik eta esan dudan bezala Jon Esnaolak hauen gainean sortu ditu konposizio oso indartsuak eta efektuz beretakoak. Oso mundu oniriko batera garamatza, musika honek, eta nik uste jendea ez duela batere hotz utziko baizik, zer pentsatua eta zertara bere burua eta bere imaginarioa bideratuko duela musika honek. Honekin batera diozu bezala eklektikotasun hortan, badira ere obra klasiko aski ezagunagoak direnak, Carmina Burana bezalako, hola, ez dakit nola esan, musika indartsua duten musikak, edo Baga Bigaiga, Lauaren Baga Bigaiga Orfeoiarekin egindako bertsio ere indartsua, edo musika ez hain ezagun, baina berehala identifikatuko den espiritualagoa, norvegiar konpositore Ola Jailoren mezaren zati bat, eta 11 gauzatxo osatu dute olako sare trinko eta kontrastez betetakoa bai. Emanaldi hori lehenengoz, Hondarribian egingo duzue, hurrengo egunean izango da Arantzazun, baina kasu horretan Basterretxearen figura bakarrik ez, egun horretan beste efemeride batera izango duzue gogoan, Vitoriano Gandiagaren Hiru gizon bakarka poema liburuaren argitalpenaren 40. urteurrena, eta Jakin aldizkariaren sortzaileak ere omenduko dituzue, Paulo Agirre Baltzategi eta Joxe Azurmendi. Diozun bezala, kontzertu honek ere baditu beste omendu batzuk eta aipatzekoak dira hauek, ez? Baina aipamen hauek ere nolabait ere bai garaian eta bai bereien ibilbidean edo bereik suposatzen duten kultura ekarpenean ez daude oso urruti Nestor Basterretxearen mundu hortatik, ze hauek azkenean batetik Vitoriano Gandiagaren olerki hauek berrikuntza nabarmenak ari zuten gure literatur garapenean, eta bestetik noski Jakin aldizkariak eta hauen sortzaileak eta hauen eragileek ere zeukaten ibilbidea bai euskal kulturari oroar, euskarari bereziki, eta baita ere ikuspuntu moderno bati kinu egiten baitiotez. Orduan, bai, hauek izango dute aipamen berezia eta kinu berezia kontzertu honetan, eta azpimarratzeko ere aurreko kontzertu honetan bazela beste kinu bat ere bigarren gai bati, eta hau zen Hondarribian aipatuko dugu ere 500 urte direla Hondarribiko justu han bertan zegoen gazteluaren galeraren 500. urteurrena dela. Hau zen Euskal Herriak Nafarroko erreinuan galdu zuen azken bastioia. Orduan bai, aipamenak eta urteurrenak anitzak eta aberatsak eta denak errez batak bestearekin lotzeko modukoak. Ahaztu gabe, emanaldien aurretik mendi bilaldiak burutuko direla, kontzertu tokietara ailegatzeko, ez da? Arantzazuko kasuan esate baterako 3 zutabe helduko dira. Bai, ideia da zutabe desberdinak ibilbide hauetan egitea, esan duzu bezala hasieran ez baita aurten zeharkaldi nagusirik, eta kontzertu gehienetan, Hondarribikoa salbu, urak gau ez baita, izango dira ibilbideak. Eta horien buruzko informazio zabala web horrean bada, noski hemen inguru honetatik Oñatetik izango da nagusia, eta beti bezala mendiak eta herriakeko gidariak, Felipe Uriarte buru dutela, eta gainera
aspaldiko urteetan hemen inguruan ja biztanle duzuela, bere izango da hauen antolatzailea. Eta aipatuko dugu baita ere, zutabe horietako bat berezia izango dela, zehazki Zegamatik ateratzen dena, hain justu ere, Josi Azurmendi herrikidearen omenezko ekitaldia ospatuko dutelako bertan. Bai, goizean goiz, ibilaldiari ekin aurretik, egingo den ekitalditxo bat, ura baita bere sorteria, han baita bere baserria, eta hori ere egiteko asmoa badugu. Gero, hurrengo kontzertuan, 25ean, asmoa dugun bezala, ibilbidearen irteeran, Bermion, bere sorterian, hango parkean, jarrita baitaude erreplikak, kosmogonia eskultura hauen erreplika jarrita duen parkean egingo den bezala beste ekitaldi bat. Hori da, ez da, horixe izango da dinamika, 4 egunetan, uztartuko dituzue musika eta mendia, 4 egunetan izango dira ibilaldiak, bereziki aipatu ditugu Hondarribiako eta Arantzazuko emanaldi horiek, 22an eta 23an izango direnak urrenez urren, baina gure ikusentzulei esango diegu beste 2 kontzertu ere izango direla, 25ean izango da horietako bat, Bakion eta 28an bestea Gaintzan, Nafarroan. Bai, ala da. Bueno, Bakiokoak justifikazio horik ez du behar, esan dudan bezala, bera Bermiotarra izanik, baina Bermiotik moitu dugu pixka bat, ze berak egindako 11 sorlanen artean, egin baitzuen ere ala beharrez, ala moduz itxi zen Lemoizko zentral nuklearraren gainean, sortzedin edo eraldatu zedin egin baitzuen maketa bat, ura kultur eta zientzia gune bihurtu zedin. Beraz, ibilbidea Bermiotik abiatu, gudarien, Matxitxakoko gudarien monumentutik pasa, eta joango baita Bakiotik mendiz Lemoiz aldea dagoen beste gune garrantzitsu batera, ez? Egunotan ere badira beste ibilbide batzuk, beste Lemoiztik, eta hainbat ibilbide ere izango dira, eta azkena Mailopean izango da, eta Mailopean zergatik, urmuak duelakoan lotura handia, eta jendeak oso gustoko duelako Aralarako mendilerroa, eta noski hitzeki nagusia, gure gidari nagusia Felipe Uriarte bertan aitzen baita normalki, eta egin nahi gure berari omenalditxo bat, edo aipamen berezi bat, ez. Tira, eta esango dugu baita ere, Arantzazuko edota Gaintzako emanaldietarako sarrerak 20 euro balio dutela, ez dakit hori den gainontzekoen kasua ere. Ez, besteak doakoak dira, azkenean bertako herri eta udalek hola erabaki dutelako. Ados, hortaz, Arantzazuko eta Gaintzako sarrerak erosi behar dira izatekotan, eta diogun moduan 20 eurotan salgai daude Urmugaren webgunean bertan, ez da? Hala da, sarrera baino, esango genuke, azkenean laguntza badala, ze badugu hainbat laguntza bai erakunde publiko eta bai pribatuetatik, baino egitasmoa potoloa da, eta ezinbestean behar dugu jendearen ikusleagoaren eta zaleen ekarpena bestela ezinezkoa litzateke. Beraz, 20 eurotxo, holako ekimen eder batengatik, nik uste mereziko dula, eta jendea poztez gainezka aterako dela. Tira, 5. urtea izango da aurtengoa, etorriko dira gehiago, eta bada orain arte ukitu ez duzuen osagairen bat, egunen batean Urmugara gehitu nahiko zenuketenik? Bueno, indar asko behar da, eta ekimena potoloa da, esan dudan bezala, espero dut indarrak metatzeko gai izatea eta jarraitzeko indartsu izatea, hori ostean erabakiko da. Egia esan jada baditugu hainbat lekutatik eskaerak beren herrietan, beren haranetan Urmuga ospatu dadin eskaerak, eta gu horiek asetzen saiatzeko asmoa badaukagu, ez. Bueno, ideiak beti ideiak soberan izaten dira, behar duguna da, eta deialdia egiten dugu, babestu nahi lukeenak, bai ekonomikoki edo bai bere lanaren bidez, ateak irekita ditugula, eta hemen bi esku gehiago, bi beso gehiago beti dira ongi etorriak, beraz, hau erregintza proiektu bat da, azpimarratzen dut hori, eta hemen erregintzan Euskal Herri osoa
bere gain hartzen duen olako ekimen batek behar du guztien eta guztien ekarpena, beraz, gonbidatuak denak. Tira, deialdi eginda, Miguel Zeberio, eskerrik asko gurekin izateagatik eta ondo joan dadila guztia. Espero ezagun eta ongi etorriak izango zeratzen, zuekena.